Kaixo Aimar. Kaixo, Eugenie. Zemur. Ongi, aitz ongi. Hementxe. Mila esker etortzeagatik benetan. Zuri inbitatzeagatik onara. Elkarrizketa ontara. Goazea Donestekoa. Bai, ni Donestekoa Nafarrokoa. Aimar Jabalaga. Erremontea munduan ikusi zaitugu nolatan hasi zinen. Gu remonten hasi, ni remonten hasi nintzen, aitzen gara Laxoan. Eta lehenago gaztetan bakarrik aitzen ginen, hori, udan. Eta orduan, uda arte ez ginen deustan aitzen. Bakarrik udan aitzen ginen Laxoan, eta orduan, da, más o menos, formata iguala, eta dena da eskumuturra ere, ez da iguala aitzen da fronton irekitan eta tenis modu bezalkoa. Eta orduan nola hori, urtin ziarrez ginen aitzen, orduan hasi ginen remontin, hor bazen Donesteko remonte eskola, eta ni berando, 13-14 urtekin hasi nintzen, eta gero joan nintzen goiti eta guain arte. Hori behan nura azteko? Bueno, bai, oain badire gazte asko 10 urtekin, 8 urtekin hasten direnak, eta horria, haietzen dira 16 urtetara jakinta nola jokatu, eta jakinez nola jokatzen den. Zer eman dizu remonteak, Aimago? Remontea, asko. Gaia niri asko gustatzen zait, eta disfrutatzen dut. Remontin aitzen, baita egiten duzun familia, ez? Remontin, zautzen duzu, jende asko, gero ere oartzen zara segitzen dizula jende asko ere, niri momentu honak eman dizkit. Hombre, txarrak ere, partidu eta beti ezin delako irabazi, gehienetan momentu honak. Zer ez da egin behar remontean, suposatzen irizpide batzuk daudela jokatzeko garaian, baina bai dira gauza asko salbuetsi behar direnak. Zer ez da egin behar remontean? Bueno, oain gu hemen Galarretan beti izaten dire apostu eta hola. Hor bai beti erraten digute partio guzi joan barra zela irauztera. Ez, igual puforen igual lagun bateri erran bateko galdu behar duzula eta nahi eta galdu, hori bai abisten digutela, nola apostu eta badiren, ezin dugula holko gauzarekin, eta ez da guk ere jokatu, guk ezin dugu jokatu, eta gero remonte aldetik, ez dakit. Karo, zu beti jokatzen altzu nahi zuen modun. Horria dago, zure esku eta zure bikotea nola plantatzen zuen partidua eta hola jokatu. Komentatu duzu apostuak. Suposatzen jokalariek hortik kakotxen artean kanpo egongo zeratela, baina nabarituko duzue alako apostu bideo bat publikoen artean, nola agutu behar du publikoak apostuaren gaia. Bueno, guna baitzen dugu ia da hori bajatu asko apostuna. Bai? Lehenago koteto eskurra eta horien garaian hor jende asko apostatzen zula. Minon, egia erran ja bajatu da asko. Jendia aposten du, lehenago igual apostatzen balin bat zizuten, eta faiatzen zenun aukera bat garbia, eta jendiak hasten zen ziztuka eta oiuka eta hola, eta egia erran gutxi apostatzen dela.
ze helburu daukazu edo helburuetako bat asko baldin baduzu erremontean. Bueno, helburua gehien denena da, gotxi joatea, ez? Gerozta mejoratzea, gerozta gehiago jokatzea eta alikta gero txapelketa gehien irabaztea, ez? Helburua de pilotarina da txapela. Beti izaten da txapela, bueno, txapela lortzia itzaia da, eta tarteka, pues bueno, joaten gara beti Claro, izaten txuzula gora bera asko, ez? Bazu denbora gaitz ongi zaudela, gero baituzu denborak ez duzula partidu bat irabazten, bueno, helburua, pues, txapela lortzea zaten da. Kirolean beti daude goga berak, Hori da, bai, kirol guztietan. Erremontea ez da salbuespen bat. Ez, denetan. Batez ere txapelketa garaian nola eramaten dituzu goga bera horiek. Bueno, txapelketa batin gaizki baldin bat zaude, normalin ez dire gora bera, ja da gaizki zaude, karo, txapelketa asko ez dire oso luzik. Igual batzutan egiten dugu txapelketa txikita da semifinal-final, do hiru partido ligilla, gora bera gehiago zaten da, igual hilabete bat gaizki, gero hartzen diozu berriz ongi eta igual urrengo hilabetein irauzten dituzu partido guzik. Txapelketetan, bueno, lehenbizko partidua gaizki atetzen baldin bazaizu, pues gero saiatzen zara, pues aixa jokatzia ez igual ez arriesgatzen eta hola. Bueno, alde nahi da. Zer esango zenuke dela erremontea zuretzat? Niretzat, ez dakit, niretzat... Agian dena, Bueno, dena ere ez. Gero futbolin ere haitzen naiz. Bai. Bai. Mio remontia, ez da, gustoko duan... Jarduera bat. Bai, jarduera bat. Eta... hor ere, gustora haitzen naiz, eta lasaitzen dit, pixkot. Bueno, ongi. Zer lehenengo gauza partidu batean frontoira iritsi eta egiten duzuna. Zer lehenengo gauza Aimarrek lekua iritsi eta egiten duena. Ni naiz pixko maniatiko gauzaiekin. Beti janzten dut manera batin. Bai, partidotan bai. Eta gero... partidotara miolen berotu. Eta frontoni, ez dakit. Beti bai izaten dut ohitura partidotara jetzerako eta abertzen bai jende baden ikustia. Armaietan abertzen bai. Karo, gero ere, batzutan jende asko baldin bada, igual normal izaten da partido garrantzitsua delako. Beti behitzen du, abertzen bai jende, gero nervioak ere gehiago gutxiko, jende gehiokin gutxikokin, hori izaten da. Gero partiduen ez bakarrik aldageletan ere izangoa. Partiduaren partez, egun horren parte aldaketako giroa, aldaketako egonaldia, egunaren parte izaten da. Bai, hor aldagelan, gainera gehien aldagelan egoten gara, hor sol. Gehien bat denakin ongi eraunten gara. Bai, batzukin, bertze batzukin mino hobe, gehiena egiten dugu, pina do batzukin hobe eraunten gara, bertze batzukin minon. Ongi, aldageletan bete ongi. Solasten, pulita batzuk botatzen ere, igual gero partidu eta gero
faioren bat zan balin bada, pues, igual aldaberi beti, jode hori ze bi pareta bota ituzun ta. Jo aldageletan normalin ongi. Kontrarioen jokalariekin ere hau hemen ona dago, ez? Bai. Hau esaten dut, zerretuk jende batzuk pentsatzen du, ez zehatela, hitz egiten sikiera, eta ez da hola. Ez, beti hor, bai lehenago, eta bai, karo, igual, nahi bai pasatu zait, ni jokatu eta gero, karo, jokatzen, gaizki jokatu, komodo ez egoten. Eta hor dun, mala hostia egin, eta gero bestuariora iban, eta guainik aserre. Eta hor bai ez duzula asko jo lasten, mio zadelako zure burukin aserre. Mio bertzela bai. Nolakoa da, hainbaren bauan aldageletatik partidura ateratzeko fase hori. Nola zaude, nola aukitzen zera momentu horretan. Hasieran lasai, gero ja behin aldatzen naizela, horria zentratzen naiz partiduan, eta gero bai beroketako saio horretan, hor ere zentratua, ze partido duten aurretik. Eta gero nerviok eta aldetik nahiko ongi biltzen naiz. Bai, igual garrantzitsua baldin bada, kantxara atetzerako hortan hor izaten dut nervio pixkot, minon bertzela egiten nahiko ongi biltzen naiz. Eta hori beroketa saion, ja zentratua eta gero ja jolastera. Eta gero ez dugu aipatu gauza garrantzitsua, klaro, remontea eskuan jarri behar duzuela. Hoi aldagelan egiten duzu, Bai, hor normalin berotzen dugu zestarik gabe, eta jartzen dugu ja kantxara ate hor garenin. Eta hor bai bakotxa badugu gure zesta, eta bakotxak ere badugu gure zesta lotzeko manera. Eta zinta, ez? Zintarekin lotzen. Soka. Soka bai. Ni izaten dut, Leroy Merlinen erosten dut soka gogor bat, bertzela egiten zait hautsi. Bai, eta hori bakotxe, hartzen dugu zesta, eta bai batzuk lotzen dutela justo partida bukatu eta gero, ni beti berotzen duten tokin, lotzen ez nire maneran zesta, eta bai batzutan, lotzen duzu, hastentzara berotzen kantxan, eta ez zaude komodo. Orduan lixatzen duzu berriz, gero lotzen duzu berriz, eta batzutan ere lokartzen zaigu eskua. Bai, ez da egit sobera fuerte edo lotzeagatik do, minoni beti lotzen dut fuerte, Eta lokartzen ez zaiten indo, lixatzen dut, gero lotzen dut, atetzen dut eskua, lotzen dut berriz, eta ja. Bakoitzak zuen erremontea duzue, hasieratik ematen duzue, zenbat pisaituko luke erremonte bat. Erremonte bat, badire atzelarina eta aurrelarina erremonti. Aurrelarina zaten da pixkot motzakoa, atzelarina luzegoa. Inon, zazpireun eta ez da ita itzongian, zazpireun eta 50 gramo dola pixatzen dute. Eta zazpireun eta 50 ere batzuk, hor egiarra nik ez dut asko nabaitzen, diferentzia hori. Txapelketetan egun zea? Bai, haitu naiz gehien bat hori bigarren mailako. Haitu nintzen erremontari endikakin, oin dela 2 urte, ni hor suplente sartu nintzen. Gero binakakoa lehen urtekoa,
Juan Eneakin. Haitu nintzen, horre ere Segurolan suplente izan du nintzen. Eta Masterseko, hau da gaina kamiseta, Bai, Masterseko kamiseta, hor sartu nintzen pixko rebotez, Masters izaten da buruz buruko lehenbizko lauek jokatzen dute. Eta orduan ni seigarren rankingan seigarrena nintzen. Eta nola Juanenea aita izan duzen eta ezin izan duzun jokatu, eta urrizak utzi zuen, orduan ni sartu nintzen laugarrena bezala. Eta prebia bat jokatu nuen, Azpirozen kontra, nio naixea galdu nuen. Eta guain nik uste jokatu, berez jokatzekoa nintzen azkeneko erremontari, minon tibia puskatu nuen, futbolin jokatzen, eta orduan kanpo gelitu nintzen. eta kamiseta hau nondik atera da. Hau iz da Masterseko kamiseta, Erakutsiko deu. hau da Mastersekoa eta nire izenekin. Joe, Jabalera, zuretzat igarri izu. mila esker. Opari, mila esker. Rekuerdua izateko, Benetan, apirilean lesionatu zinenez, bai, eta emazte zuten beteko baja moduko bai. bai, hori da. Deprimituta edo nola hartu zenuen lesioi. Ez, deprimitua ez, hori lesioa tokatzen da, bai, ni futbolin nula, momentun rabia asko. Bai. Ze ikustetzu, gaina ni guain justo erremontari haitu behar nintzen. Bai. Eta berez da txapelketari garrantzitsuenetariko bat, ETB-n ematen dutena, eta rabia asko. Gero ja asimilatzen duzunin urrengo bi egunetan, ja geldirik egon barra zarela bai doai, hor ez da bertze gauzik, ez urra utzi duzuleko, lasaitasunekin, pazientziakin, eta guain ja abuztuan 5 hilabete ginen ditut, eta ja hain naiz, rehabilitazioan ja saltoka, trote pixkotere hasi naiz, orduan guain ja ikusten dutela argia, guain ja lasaigo eta ja gogu gehiokin bueltatzeko, guain falta zait. Bueno, Almau, leheno komentatu dezu, futbolean ere bazabiltzala, nola konpaginatzea futbola eta erremontea. Egia erran ez zait asko kostatzen konpaginatzea, bai paliza asko, aste batzutan paliza asko hartzen dutela. Bi remontin aste arte eta hortzeguna entrenatzen dugu, eta futbolin nola 3 egun entrenatzen dugu, baten naiz joaten, normalin futbolin bi entrenamiento, remontin bertze bi, gero, bai gehiago kostatzen zait partidu konpaginatzea, ez? Ze partidu bie larun batin izan ez gero, futbola ezin du jokatu, nola remontin kontratua eta badugun, orduan joan barra naiz futbolin jokatzera, eta remontin jokatzera eta futbolin asteburu hortan naiz aitzen. Zergatik hasi zinen futbolean. Futbolin txikitatik, ez? Txikitan. Aita aitzen zen futbolin, eta gu ere eskolin eta beti futbolin, eta hortik hasi ginen futbolin, hor herriko taldin, eta beti egondu naiz herriko taldin, 3 urtez urte bat egondu nintzen juveniletan Ansoainen, gero beti gazten ere bertze urte bat, eta gero Iruñin ere bertze urte bat, Ardoien, eta guain ja gero Ardoieko urte hori kenduta, hor bai paliza asko hartzen nula, ez? Hor haitzen nintzen remontin Nafarroko enpresan. Eta hor bai joaten nintzen Iruñeño entrenatzera, gero buelta, eta hor ere
remontin aitzen nintzen, mi hor aixe egiten zidan konpaginatzia remontia eta futbola. Guain ja donezte ben nahi futbolin, eta orduan lasaiago. Hor itxetik bertan, futbola tokatzen zaitenin, lasaiago. Futbola ere, igual okerren nago, eta zuzendu alabara baino, futbola ere emango du erremontearen txeko oinarri moduko bat, ez? Bai, hori da, futbolakin fisikoa mantentzen duzu, eta bai igual hobetu ere, eta bai, horrek ematen dit oinarria gero erremonteko partiduk eta ongi aguantatzeko. Esaten ez, jendeak esaten du, gauza ezberdinaria, noski ezberdinaria da, baina lotukak ere egongo dira bikirola bainatean. Bai, hori da. Futbola hankakin da eta remontia eskukin, fisikoa egiteko bai hori balio dula. Zer musika entzuten duzu? Musika dentik, ni denetetik haitzen dut. Bai asko gustatzen zaitela reggaetona eta... Bai. Salseo pixkot. Diskotekego. Bai. Gero hor bestaz eta... Bai, haitzia eta asko gustatzen zait. Gero baita kaparrak eta brigade loko eta horiek ere haitzen dut, Ni egia erran denatik gustatzen zait. Haima, behin institutua bukatuta zein zenun, zebat ikasi zenun. Nik inun FP. Grado medio mantenimiento, makinan eta fabriketan ibiltzeko. Eta hori grado medio eta grado superior, beran inun 4 urte. Eta gero ja hasi nintzen lanin. Bai, honaiz fabrika desberdinetan. Guain ja egin bartxut 2 urte berako fabrika batin, funbera. Hor egiten jugu kamionantzat baiesta direla amortiguadori bezala. Eta hor egiarran ja fijo nago eta gustora lanin, no? Itxetik bertan. Lan finkoa eskerritzen da. Bai. Gainera batez ere holko faenak izaten txuzunin, ez? Igual ez balin bazaude fijo, lesionatzen zara eta gero lesio luze bat. Eta gero igual bueltatzen zarenin, pues igual ja ez dute zurekin kontatzen. Egia da fijo naizelaz, orduan hobe. Ez dakit, ez gea xauginak, baina bai gazteak ea. Bioke, hori nik adetu denizu jo, nola ikustezea hemenik boiz, ama boz urteko, eta zer egitea gustatuko litzaizuke agian egin edo jogatu gabe duzuna. Bendik 10 urtetara, ja 35 urte. Ez dakit hor guainik ez dakit segituko duten remontin, no ez? Ez da inola joiko nahi zen. Lanean bai. Lanean. Bertzela ezin da bizi, lanik ingabe. Eta... ez dakit. Remontin nik uste igual baino bai. Futbolin, ja nik uste ez. Ez da ikusten. Ikusi, eske futbola beti oso golpe asko, beti igual partioa jokatu eta hurrengo egunin golpatua, bazu mina alde guzitan. Hori agresiboagoa da, remontia minio. Bueno, nor daki, ez? Gero... Ze bizi modu, igual enaiz ez da honezte bizi, ez dakit. A ber.
Ikusiko dugu. Zer egitea gustatzen zaizu, gutxi gelditzen zaizun denbora libre zuretzako. Gustatzen zait, denari bezala, ez? Lagunakin egotea, disfrutatzen, eta gero ere, asko egiten dut mendira joan. Mendira. Mendira normalin asko joaten naiz. Eta... Nire naiz hola asko viajatzea eta hola, Ez? Nik ez da, bai mugitzen nahi, hemen baina bidaia etzeko ez. Ez, nire ez. Claro, bidaien bat bai inen dut, minean. Hoi bat guztetuko dutzailake, gehiago bidaia ez. Ni normalin ez du bidaiatzen. Minean, bai hori, mendira joan eta lagunekin egotea. Bukatzeko haibak, eta ni jakin nahiko nuke, bizi modu batean bizigea mundu honetan, eta gizakiak gehainean, gure kezkak ditugu ez, gaua iritsitakoan eta gure eguneko kotasunean zentzuk izan daitezke loak entzen dizkizuten mamuoiak gauetan. Batzutan igual ez dakit mina izan ez dakit belaunin tokatu zait igual entrenamiento bat eta gero gestos txar batin eta igual mina izatia belaunin eta bai batzutan joder lesionatu zain naiz ez dakit hor bai kezka hori ez. Eta gero beti pasatzen zait, lanera joan barren duten, karo gu 3 turnotan ibiltzen naiz. Gauean, Bai, 3etan. Eta tokatu zandu naiz, zandu zait, astelenin goizko 5 jekitzen gara. Eta joan barra dutenin, igandetik astelenera, beti nervio horiek ez, ernatuko naiz, lokartuko naiz. Eta hor bai kostatzen zait loitea, minon gero bertzen guntan ez. Ni loitea aixe egiten dut, Gustatzen zait ere. Eta, zainetakoa komentatu duzula, gauetan tokatzen zaizunean, nola antolatzen dituzu partiduak, entrenamenduak? Entrenamenduak berdin. Nola, gero egiten dut gauin lan. Gero ernatzen naiz eguerdiko. Eta orduan gero atxaldia ezaten dut libre. Eta hor, entrenuk ongi. Gero igual bai guk hasten gara astelena gaua, orduan bukatzen dugu hortzil gaua eta larun bat goizin. Goizko 6 bukatzen dugu. Gero bai partidua izaten baldin badut, normalin ernatzen naiz igual aste tartez 2:30 3:00, eta orduan hor iten dut, karo, igual 4 jabaut partidua. Orduan ez dut naiz ernatu harta partidura zuzeni. Orduan ernatzen naiz pixko lehenago, 2:30 ordu batetan, dutxa hon bat, bazkaldu goiz, eta gero ongi egoteko partidura joateko. Egiarran, karo, baina baitzen dut txispa gutxikokin. Hankak eta ez dira igual mugitzen, minon egiarran nahiko ongi erantzen dut. Hola jaka egitzen deu, eta lesioa rekuperatu ostean berriz
kantxetan Hori da. ikuste zaten, eta haino mila esko etortzeagatik Zuri gonbidapenangatik. plazer bat zen zu ezagutzea benetan. Bai, berdin, Eugeni. Bilaliko diago agur bat gure ikusleei. Venga, agur! Aio!